Goizu eta herri polita, mendien artean gordeta, jende ona haundita, bihotzen beteta. Eskerrik asko, eskerrik asko. Goizutako eskolan nago, Andres Narbarte Salto, eta mentxe nire ikasle berriak. Nere eskuinaldean, Amets. eta nere ezkerraldean, Miguel. zurekin hasiko naiz Amets. Zergatik da ona Amets farra egitea? A. Estresa gutxitzen duelako. B. Bizitza arinago eta pozago bizintzen laguntzen duelako. Eta C. Bihotzarentzat eta arnasketarentzat mesedegarria delako. B. Osongi, gure Ametsek B esan du. Bizitza arinago eta pozago bizitzen laguntzen duelako. Bai, asmatu duk, osongi! Miguel, artista, zuretzat galdera, bai. Nondik datoz aurrak? A. Parisetik. B. Aitaren hazia eta amaren arrautza elkartzen direnean. Eta C. Amazon Prime baduzu, eskalera egin eta 9 hilabetetan aurra etxean izango duzu. Baina, kuidau, Amazon Prime behar duzu. B. Seguro zaude, Miguel? Bai. Bale, Miguelek esaten du seguro da. Parisetik ez, eta Amazon Prime ez da ere. Bai, oso ongi, Miguel. Amets, nola esaten da ingelesez mendia? A. Mountain. B. Mendin. C. Parking. A. Mountain. Ametsek esan du A. Mountain. Hala izango te da, Amets. Bai, halaxe da. Zein da zuen ingeleseko irakaslea? Eba. Eba, oso ongi ari dela esan diozu. Galdera luze xamara da, Miguel, baina ongi entzun, bale? Lasai. Cambridge International University of Advanced Technology and Philosophy Companyk duda bat dara. Goizutako plazatik atera eta Leitzako plazaraino 20 kilometro baldin badia, Leitzako plazatik atera eta Goizutako plazaraino zenbat izango dira? A. 20. B. 25. C. 50. A. 20. A. 20 esan du. Piskat pentsatu du. Etzen galdera erraxa, Miguel? Etzen galdera erraxa? 20 kilometro izango te dira? Bai! Oso ongi, 20 kilometro. Etzen erraxa, oso ongi matematikak, oso ongi. Zein urtetan joan zen lehen euskalduna ilargira, Amets? A. 1910 urtean Patxin Bengoetxea Anastarra. B. Oraindik ez da euskaldunik joan. Eta C. 1923 urtean lehen emakume euskalduna joan zen Ilaski Serrano Bermeotarra. B. Oraindik ez da euskaldunik joan. Ametsek bere dudak izan ditu. A. B. Patxi Bengoetxea edo euskaldunak ez dela hori. Hala izango te da, Amets. Bai, halaxe da. Oso ongi, Amets. Oraindik ez da euskaldunik joan. Zure galdera, Miguel. Nola jarraitzen du kantak? Goizuetan bada gizon bat deritzen zaio. A. Patxiku. B. Deritzen zaio trabuko. C. Deritzen zaio pollo. B. B. Trabuko. Goizuetan bada gizon bat deritzen zaio trabuko. Itzak ederra bihotza falso, sekula ez zaio faltako. Oso ongi, oso ongi, oso ongi, oso ongi, Miguel. Gauza bat esan nahi dizuet. Ongi ez urrengoa, denak asmatu dituzuet. Denak. Horrek zer esan nahi du? The Gold Domin zuentzat. Domina, urrezko domina. Txalok ere merezi dituzue. Zenbat txalo? Bost. Bost txalo. Oso.